diskoan, 2018an, 10 kantu eskaini zituzten, horien artean bersio bat edo bestelea ageri zen. Disko berri hau, komina artean, korala dela esan daiteke, jakin dudanez, abeslari eta kolaborazio bat baino gehiago izango dezuelako. Bai, disko hau izango da bidei bat, azkenean. Bidei bat musikaldetik, eta bidei bat gure hizkuntzaren aldetik, ez? Gure hizkuntzak egingo duelako bidei handi bat, herrialde ezberdinak ikutuz. Eta kolaboratzaile, bertako kolaboratzaile horiekin lan eginez, ez? Eta hasiera batetik hori nahi izan genuen, ez? Euskara beste hizkuntzekin nahastu. Mapamundi bat erabili duzu esan daiteke? Hori da. Adibidez hor, bado latino asko, eta hasiera batean esaten nuen, espainolez da, ez? Espainolez, ez azkenian, espainiarrak bai espainolez, baina kolombiano bat abestu edo mexikano batek abestu beste kolore ezberdin bat ematen du. Eta abestien arabera ere, bere zentzua ematen dio kantuai, ez? Bere hizkera, bere jerga, ez? Bere jerga, bere ahozkera, bere dana, ez? Hoi, Rafak esan zuen, abesti ezberdin pilo bat daudela, baina nola dauden enfokatuak estilo horretan, estilo hortan ibiltzen da jendearekin eta euskaran naztuta eta instrumentu ezberdinak, gaina triketixia tartean sartuta, sinistu egiten dezula, ez? Ematen dula, dala fusio bat ondo lotuta eta horren bila jungea. Bereizu behar dien bi gauza talde batean hori dira, ez? Grabaketa aroa eta gero zuzenekoena, ez? Zuek talde handi bat zate, Nebiltzako kide asko zarete, ez dakit ekoizpenean zuk hartzen zuen ardura hori guztia? Nik uste hiru pausa dela, ez? Hausuna sorrera bilakaera dena, kantuana, hori dela, ne ustez lanik handiena, gero grabaketa, ez? Bai. Eta gero zuzenekoa. Nik, oso ezberdina da, ne ustez, grabaketa, diskoaren eta gero zuzenekoa, ez? Beti saiatzen geha alik eta duinean izaten, baina zuzenekoan ikustet taldeak bere izakera guztia erakutsi behar dula zuzenekotan, ez? Nebeltzak adibidez, nahiz eta musika estilo ezberdinak izan zuzenekotan badu rock jarrera horri, ez? Kutsu hori ikusita baita ere nundik gatozen eta zentzun dugun gure garaian ere bai, ez? Hori ez dugu galdu nahi zuzenekotan. Aipatu idazu hasieran, baina disko berria fabrikan dago, aurkezteko moduan zarete Durangoko azokan. Ez dakit goizegidan pentsatzeko zuzenekoak aldatuko dira edo... Zuzenekoak aurten ja aldatu ditugu desiente, abeslari berri badakaulako. Loba Loiz sartu da bestea, Astorbuko neska bat, rapera bat. Eta aurtengoan netzako izan da urte oso politia, ze beste kolore bat hartu du taldeak, nire ustez berekin. Ja esate dute, ja estenario gainean ikustiaken gu beti beltzez, grisez, horra juten gara jantzita eta hau kolorez jantzita juten da. Beha oso rapera eta oso, aparte ere oso alaia da eta 24 urte ditu. Kriston freskotasuna ekarri gu taldera eta urtean ja nabaritu dugu, jende asko esan digu gaina, aldaketa handi bat egon dela. Eta diskoan ere pixkan nabaritzen da hori,